areto txiki batean egiten dalako. Lagunekin kantari da programa xume, baina berezi bat. Kantaria kantatzen dutela jendearentzat eta gero jendearekin batean. Zorlekiak itante zikasegaria. Emanaldiek bizati eukitzen dituzte, eta lehenengo zatian kantariek beren abestiak kantatzen dituzte jendearentzat, eta bigarren zatian jendearekin batera, ba, Donostiako kantu jiran dagoen repertoriotik berek aukeratzen dituzten abestiak. Bi mila batean hasi ginen lehenengo tailerra Donostian Arrotxaine Kulturetxean, eta gero junda zabaltzen beste auzo batzuetara. Mendi pasatu dira Amaia Zubiria, Jan Michel Bedasagar, Niko Etxart, Angel Dualde, Iñaki Izmendi, Anton Valverde, Gorka Kenner, Michel Etxekopar, Maio Jenart. Ba, publiko hori kanta estilo hori gustatzen zaion publikoari zuzenduta. Jendearekin kantatu behar dutenean segituan konturatzen dira jendea ohituta dagoela kantatzen. Orduan ez du ia kantatzen edo ahots txikiarekin edo horrela baizik eta bete-betean kantatzen du. Zirkustantzi guzti horiek egiten dute giro berezi bat sortzen dela eta jendea normalean oso pozik juten dela eta etortzen diran kantariak nik uste dut sorpresa pixka bat hartze dutela eta oso pozik juten dira baita ere.